militantzia politikoagatik. Hori, onartezina da 21. mendeko demokrazia batean. Badakigu ongi zein den agindu hori ematen duena, Madrid. EAJ erdian dago, eta bera da agindua bete behar duena. Euskal Herriko gehiengoa, Espainiatik agintzen zaizkigu lege injustuak, betetzera ertzaintza etortzearen aurka dago. Horren adibide da, egunez egun, jende gehiago dagoela hemen, bide baketsuen bidez, tinko eusteko. Euskal Herri osoa ona begira dago, itxaropenez eta ilusioz. Eta nazioartean, oihartzuna eta babesa izaten hasi gara. Beraz, herri harresia, egunetik egunera, gero eta zabalagoa eta trinkoagoa da. Aurretik, jende asko eraman dute kartzelara, herri honetan ideia politikoengatik. Eta jende guzti hau nahikoa da esaten ari gara. Beraz, herri harresian oinarritzen da lege injustuak ez ditugula beteko eta bide honetan zintzoki eskua luzatzen diogu EAJ-ari herri harresi honetan herri harresi honen parte izan dadin eta lehen neurri gisa eskatu nahi diogu ez dezala ertzaintza bidali Espainiako lege injustuak betetzera eta gazte hauek 6 urtetarako atxilotzeko. Ziur gaude, EAJ-aren oinarri zabala ez duela begi honez ikusten ertzaintza etortzea eta gure gazteak atxilotzea. Gatazkaren konponbidean elkarrekin joan behar dugu denok. Herritarren gehiengoa hala eskatzen dugu.